Bueno, Urola ibaia danok nahi baino zikino dago. Normalan bezala herrigunetik pasatzea eta oain gaina vegetazioa oainikan ostura gehiagi bota gabe dago eta dan ikusitea gaina. Ikusi dezakezuen bezala plastiko eta zarrikeria asko dago, zoritxarrez. Bueno, guk bentatzen ginen Aitorrekin deitzen bezala 2-3 astetan hola garbitzea dana, baina bueno, nik ustea toki batzutan uste baino gehiago dagoela eta bueno, hortxe, 3 aste beharko ditugu gutxinez. Zaitasuna, batzutan akzesuak ibaiak azkeneko urte hauetan obran bidez da enkajonatu bezala India, jeisteko eta akzesu txarra daude, paeta handi daude, 6 metroko paeta daude eta askotan eskilerak inda jetxi berde, gero zabur guztia sokak inda gora hilo, eta bueno, zorionez zuhaitzak filtro lan aiteko ez da, zuhaitzetan katia bitxeia eta hortxe, horietan gehiena.